Kaixo, nia etz naiz eta artilezko ponpoiak egiten erakutsiko dizuet. Materialak dira. Erroturki bat, artilea, kartoia, artasiak eta borobilak egiteko balio duen zehuzer. Lehenik, bi borobil egingo ditugu kartoia. Bat handiagoa, eta beste. Urrengo pausua da, oraintxe egin ditugu borobilak ikustea. Kartoia erabiltzen baduzue eta kartoia oso lodia bada, gomendatzen dizuet kuterra erabiltzea. Eta erdikoak edo. Borobilak moztuta ditugunean, urrengo pausua da artilla moztea. Ni artilla berdea erabiltzea erabaki dut. Orain truko bat esango dizuet. Azkarrago egiteko, aldi berean bi artilla zati erabiltzea da nire truko. Bagoaz konpoia egitera. Urrengo pausua da, ardoak moztu. Hau amaitzen dugunean, beste zati bat mozten dugu. Eta kartoia erditik pasatzen dugu. Eta kartoia artean pasatzen dugu. Eta pintzen dugu. Berdina egiten dugu. Orain, dena txukuntzen dugu. Zati luzean mozten ditugu. Hau izan da dena, espero duzuen gustoko izatea.